Osil Etxebarria naz, Bergaratik nator, Dikarretik eta finantzieroa naz. Ikasi dugun izaten alde batetik ikasten duzu zein izendan mundu mailako egoera ekonomikoan bilakaera, ikasi dugu nondik gatozen, gaur eguneko egoera nondik datorren, eta hori ikastiaz batera bai ikusten du bai gure partikularki Mondragon mailan eta gure ingurunean bai ze bilakaera ekonomiko ondan, zelan funtzionatzen du. Orduan guzti honetatik bereziki irakaspen garrantzitsua da guk bai bazkide moduan edo kooperatiba moduan ze papel bete bion gaur eguneko gizarte honetan. Pertsonalki asko aberazten dauen kurso bada, jakintza mordua jasotzen duzulako, testigantza mordua, elkarlana bai sustatzen dalako beste kooperatibetako partaidiekin, orduan alde hortatik pertsonalki oso aberatza den esperientzia badalako. Eta gero kooperatiban ikuspuntutik bai, kooperatibak ikustotek gaur eguneko kooperatibetan dauen realidadiak bai behar daula jentia, kooperatibismoan inguruko jakintzak ondo finkatuta eukitxia eta energia txute hori, kurso honek ematen dutzen energia txute hori biharrezko dalako bai kooperatibetan jentiak eukitxia. Eta gero eta gehiago euki energia txute hau kooperatibei askoz burutuko jati. Justo metodologia, asmatzen dela ze metodologia erabiliz, nahiko horrekatu dalako. Dauko 3 arlo nagusi identifikako nuke, alde batetik daukozu arlo teoriko bat, bai ikasten duzuna da, teorikoki erakusten jakuna da, bilakaera ekonomikoa zein izendan, azkenengo bai mendietan, zein jan Mondragon mailako kooperatiben funtzionamentua zein jan, hori arlo teoriko guzti hori nandu itzen da. Gero beste alor baten ekuiko gauen testigantzen arlua, jente interesanti etorten da euren testigantzen muten, etorten da jentia bai beste kooperatiba batzuetatik edo baitxe desarrollo komunitario landu dauen jentia, baina ez bakarrik arrasate mailan edo Bilbagoiena mailan, baizik eta Euskal Herri mailan desarrollo komunitarioan inguruko proiektua landu dauen jentia bilkidu, orduan testigantza horrepe baduko. Eta gero hirugarren alor bat eta garrantzitsua da alor praktiko bat dau kurtso amaierako proiektuak, eta da pixkat teorikoki landu izan dugunak hilabete ezberdinetan, hori praktikaren erueteko aukeria ukitxia. Hortan bai metodologia nik uste ondo enfokauta dagoela langile, orduen bai etxeko lanak edo kurtsuan zazen denpora zaratagu dediko biharreko denporia eta ez da asko bez, orduen hori ondo horrekatuta dago. Irakurketak die, lan gutxi batzuk die, baina esanik ondo preparatuta dagoela edo ondo enfokauta dagoela langileak ikasle izateko. Horreka hori ondo gordetzen dela.